Adimen artifiziala, Ainara, Gabonei begira jarri behar gara edo zin da gaurko plana? Beida, oain arte ibiliga esplikatuz zertako ibili, ez? Eta oso ongi dau. Baino, jaso ditut eskaera batzuk eta oso estimatu gainea, eta esan ditea, maiz ez dugula esaten nola sortu kontuk edo nola hasi. Esaten dula ja behin hasita da honen, ez? Eta orduan esan, bueno, jake postalak itxiagoa zen, esplikatuko dutena da nola hasi. Hau da, nola sortu kontue, eta gero ja postala, eta, bueno, beti ezela biurrikerik imatekarrik, eta baina kontuz, Bai, kontuz eta errene. Ainarakin beti adi. Biurrikerik txikiren bat. Oso ongi. Beraz, Gabonetako postalak egin behar ditugu. Bai, hori da, bai, eta ikasiko duna da, pikin bat, adimen artifizialari zer eskatu, nola hasi eskatzen, eta kontu horiek nola sortu, bai, ez? Orduan, gaur aukeratu dutena, da Gmail kontuk Googleen korreo elektronikoak die, posta elektronikoak die, eta guk erabiltzen ditugu mugikorretan gehienok badaukegu bat sortuta. Doako kontu izaten die, eta eskoletan Chromebookek sartu dituzten hortan ere, gaztek pentsatzen dute, esan beharren, eman zure posta elektronikoa, aizue, esate izue, eman zure Gmaila. Bai, egia da. Ikaragarri irutxe zait, bai, ni mepansa bizteten hortan. Enan segura horrela pentsatu, baina bai. Bai, nahi, emateit zer pentsatu, eta berak pentsatzen du, ordenadora ibiltzea dela, konektatu ibiltzea. Eta ez da beharrezkoa, ez da ozertan konektatu ibilik. Orduan, nahi nuke pikin bat hortik, hortik joan, postalakin bitartean. Ikasiko deu. Bai, horta, orduan, bueno, lehenbiziko gauze, ikustean ikonukena da, Gmail kontu bat behar dela baldin eta bere inteligentzia artifiziala erabili nahi baldin bada. Doakoa da, 2 tera sartzen die, hau da, argazki pilo bat almazena ditzakegu, baina kontu eman, ze posta elektroniko guztik, argazki guztik, dena kontu hortara doa. Beraz esan dezakegu, baina ni 2 korreo bakarra dauzketeta. Bai, 2 korreo dauzkezue, bino argazki pilo bat. Eta hemen pasarte bezala, esan nahi dizue gauze oso polit bat daukela Gmailek. Badakizue 50 urtetara programatutako korreo bat bidali daitekela. Zenbat, noizko? 50 urtetara? 50 urtetara. Nik idatzi dien nire etxeko gazteei. Bai, hemendik 10 urtetara gutun bat. Benetan? Eta jaso egingo dute? Hemendik 10 urtetara? Bai, bueno, guain behi da ongo eta mehatxu indite igual ez duela kontoi izane, baina kontoi baldin badue. Baina arriskutsua da, ez? Ustea prestatuta euskalo gauzak nola dauden hemendik 10 urtetara, klaro, behar du izan oso gauza ez dakit. Bai, hau oso pertsonala da. Baina gauzak bizitza aldatzen da, eta euskalo, ez dakit. Bai, nik nahi dutena da, beraieri gaur, hain ongita txukun induten zerbait gogorarazi eta eskertu. Hori nahi biet. Hori beti ondo jaso. Eta hemendik 10 urterako bizun bat programatu daiteke, ze behar bat gure sena behar nahiago dute bizun bat. Ja, bizun bada baino, ez? Gutunaren oso polita da, baina bizumaren agian nahiago dute. Neretxen revolut ibiltzen du, hola, sortitzea, amatxo, karregatu revolut. Biak batera. Bueno, jarraitu. Bai, hori da. Orduan, bueno, Gmaila, bai? Eta orduan, importantea da, kontu bat euki behar da, doakoa da, eta, bueno, horre baukalako almazenamentu bat. Eta zein da Googleen inteligentzi artifiziala? Gemini erabili dezakegu doan, baldin eta Gmaileko kontu bat baldin badaukegu. Eta gero, importantea, eskaera egokia egin behartzaio Geminiri. Hau da, ezin zaizkio tonterik esan, ez orduan tonterik erantzuten ditu. Eta, bueno, nahi ezkio tonterik esan, baina tonterik jasoko txugu. Orduan, zer esan behartzaio, guazen ba. Nori zuzendua, hau da, nik postala sortu behar da. Orduan, nori bidali nahi diot. Bueno, Benidorren bizi den Amona Bitxoriri. Bigai, oso ongi. Eta zesan nahi diot, asko gogoratzen naizela berakin. Eta ze hitztonotan esan behar diot, goixo, Amonako kutxune data. Noski. Eta zein luzerakoa, ara, hau joan zaitorrea, bueno, zein luzerakoa, minutu bat edo bikoa. Orduan, agindu eman bartzaio garbi, pertsona bezala, Bai. Zuk esaten maldin badizu, garbina ekarri zeako, osea, bakarriko alduna. Bai, zea. Eta esaten maldin badizu berriz, eta bertxolari izan, kaso. Batzutan. Eta orduan ekarriko do aldunu, ez? Guk nahi duna da garbi esan, ze tono, ze luzera, zeinei zuzendue, eta bar. Eta orduan, inguna da olako zerbait, Eta orduan esango diot, Amona Bitxoriri Gabonetako postal animatua egin nahi diot,
argazkiko bostak agertzen garelarik dantzan, MP3ak barkatu duen doinuarekin. Faltan botatzen dudala esan nahi diot goixo-goixo minutu bat edo biko luzerarekin. Asi gara, Garbine, berriz ere dantzan jarri gaitu. Bai, ez, baina, bueno, beste gauz batzuk sortu ditut, ez, hola errepikakorra izategatik. Bueno, ni hemendik hasi naiz. Bai, eta ze gertatu da, bueno, berak pista batzuk eman dizkit, nola sortu beharko nuken hau guztie, bai? Orduan, lehenengo gauz eskatu ditena da, argazkik hobekixego pasatzeko eta denak elkartuta pasatzeko. Orduan, zer indonik, bueno, sorara joan naiz, eta hau sortu dut. Jesus. Izugarria, Gure famili kutxune. Izugarria. Desberdinena ninago, zalantzari gabe, bai. Behar bat bakoitzak bere burua. Bai, baina bai ez esango nuke. Igual zuna Amaia, baina kasu honetan igual zuna Amaia, eh? Bai, Amaia oso ondo. Eta Amaia lene, bai. Amaia lehen egun txar batekin. Tabarkatuta, nire Maialen astelenean. Ni bueno. Baina nire txaketa etzan olakoa, baina tiro. Baina hau da futurista edo futuriblea, ez dakigu. Garbine lanean, serio, hor ikuste zaio. Bai, baina Garbine txukun zaude horre. Ilea pixka moztuta, Garbine. Bai, ilea moztuta nuk. Baina, bueno, tira, amona bitxoririt zaio importako. Gaina esango, eta berba, eta hola. Gero, hemen indu beste batzuk sortutu, ikustez due? Orduan esan diota izu, goixo, beida Garbina Maiakin, ze goixo, ez dakitera da Garbine zure. Baina nirea da parragarria, Baina ikusizutean. Baina hori debekatuta gonbarko luke, Hankak faltazen izkizu. Garbine, hankak faltazen izkizu. Bai. Oida, orduan. Onago ratzian sartuta, genien naiz kirolaria, eta orduan da, nola esaten da kontrasionista. Nire esku eskerra bazure baimenakin, eta dagokionaren baimenakin, bai, ze hortxe, hor gabiltze, eta hola txu. Bai. Ongi, eta gero bolan gaudelare, ume batzukin ditu inventatu. Bai, orduan, bueno, hola sortu da, eta Maialen, biumetxoakin, Amaia, eta hola famili goixo bat. Eta, bueno, zintzo aldea, ni jarri naiz dantza baten. Ni jarri naiz dantza baten, eta, bueno, ni nere ezea bat, egizan igustora nago, nere aldaerakin. Salto. Zu guapa ikusten duzu zure burua. Bai, bate poroika beata. Hortza, xuxenakin, eta, orduan, hau oso erreixa daiten edonorentzako, bai? Orduan, inporta zaiguna da, pausoak emateko kontu bat iriki behar dela, kontu hau iriki eta gero Geminaieri agindu konkretu bat eman martzaiola, eta bide batez azaldu nahi nun badela tresna bat olako aurkezpenak ere ikekoa. Eta hau Canva dela. Eta Canva berak ere Geminaiekin batera partekatzen ditula aginduk, eta behi da aurkezpenak itxiko horregatik txikitu dute. Canva oso praktikoa da. Bai, eta asko erabiltzen dena da. Eta guain arte beti PowerPointakin ibili izan du nahi hemen, baina guain esan dut, bida, eskatu inditea, erakusteko aplikazio desberdin batzuk, eta behi da, aprobetxatu ingo 2x1. Eta behiratu zazue, Canva berak ere badauke bere inteligentzi artifiziala sortzeko aukera. Ikusie, etortzen zate, eta irudik sortzeko aukera dauke. Real image, hemen jartzen duna, avatarra bera, ikustezue, baimenak eman martizkio. Oso praktikoa da, Canva, gauza diren bezala. Eta gero, honek gainera, badie hola katastrofistak, alde guzitan bezala eta gauz guzitan bezala, PowerPointa desagertuko da, bueno, ez dakit, ez. Batek ezto besteak entzen, eta bestek ezto batak entzen. Eta gainera, elkarrekin kolaboratzen due, eta beira, hemen sortuta dauzket irudi horiek. Batzuk Geminaien pasata, eta beste batzuk hauekin sortu ditut. Eta, bueno, nahi nizuen trukoa erakutsi, zerekin sortu nitun. Bai, orduan, Canvan ere sortu ditzakegu, eta iruditzen zait, tresna nahiko interesantea izan ditekena. Bai, eta holaixe. Ainara, esan digute, hemengo konsultak edo hemengo aurkezpenen ondoren, galdera edo konsulta asko jasotzen dituzula, ez da? Bai, oso pozik nau, egizan, sorpresaz harrapatu nau, benitzen kontziente, 8 minutuk 2 asten behin, ze eragin eukizezaken. Eta asko estimatzen dut gainea, ze, bueno, auritz berri mauken lagun bat ikusten eoten die eta proban eoten die, badauzket persona heldu batzuke bai, lehendik ezagunek ditotenak, eta igual esateitea, oengoan mantxoitzein, eta naparreraz gehiagirez, eta oain haundigo, eta hola iten zaizkit, baina kutxunek ditot, eta estimoz, bai, eta aurrekoan bai, atera nitzenen, bai, egun, eta 80 ez dakizemat mezu nitun, horregatik, gaur indot, igual, beste xumetasun batekin, gehien bat,
airire kaso itxeagatik zuen baimenakin. Oso ongi. Agindue betet, baino, eta urrungorako nahi nukena da, notebook LM aurkeztu nahiko nizueke, baitare Google etxeko, eta nolaia kontuk sortuta eukiko ditun jendek, gaurkoakin, probatzeko earki. Eta horrekin indaitezke podcastak, eta olako kontuk. Oso ongi, zora garria inara, eskerrik asko, mila esker.